Eta zezan behar nizun, guantxe, zer egin zaude esku artian? Badaki proiektun bat nahiko fresko da kasula, eta horren arira etorri zera honea. Bai, justo azken aldian ari gara Norda Maurizia antzeslanarekin. Maurizia Aldeiturriaga Zabalaren biografian oinarritutako ikuskizun pedagogikoa da. Eta, bueno, pizkat sortu zen, azken aldian Maurizia nahiko modan jarri delako, baino helduei begirako eskaintza identifikatzen genuen. Eta ume galdetzen ziguten nor da hori, ez? Eta orduan pizkat hezkuntzari begira edo familiei begira, sortu dugu hori Maurizia norden azaltzeko. Eta zea siguri pixka garatzeko. Nor da Maurizia? Kontatu pixkaten nondik handatorren. Maurizia Aldeiturriaga Zabala, Zeberiosterra da, Bizkaitarra. Eta, bueno, jefa hutsa zen. 1904ko iraiaren 22an jaio zen, iaia 100 urte, egingo ditu bere jaiotzak laster. Eta bera pandero jolea zen. Txikitatik panderoa jotzen ikasteko grina piztu zitzaion, etxean musika entzun da eta abar. Eta, bueno, oso erreferente potentea da, Plaza Andre moduan. Plazaz plaza aritu zelako, bere lehenbiziko plaza 12 urterekin izan zen. Eta ordutik etengabe ibili zen plazaz plaza panderoa jotzen. Eta oso famosoa da, berak bere buruari aupa Maurizia esaten ziolako, baino askotan esaten da, ez daukazu amamarik zergatik aupatzen duzu zure burua, edo zergatik... Orduan segertatzen da, berak Leon eta Fasiorekin jotzen zuela, eta batek alboka jotzen zuen, eta bestea totela zen. Orduan inork ezin zion esan berari, aupa Maurizia, ez? Berak esaten zuen, aupa Fasio, aupa Leon, aupa... Eta aupa behare bai, ez da? Hori da, eta orduan aupa Maurizia eta famosa egin zen, eta oso pandero jole ona izan zen, eta pizkat bere anekdotak kontatzen ditugu, gerra garaia, maitasun kontuak... Eta antzeslanian hori dana topatuko deu? Hori dana, bai. Gainera, hainbat modutara kontatzen dugu, antzerkiaren bitartez, dantzariak ere badaude, musika zuzenean, eta bebai proiekzioa jartzen dugu benetako irudiekin. Eta zu, antzeslanian, zein zea antzeslanian? Maurizia, aupa Maurizia! Aupa Maurizia, bale. Eta, norra, sartu zea papelean, zertan sentitu zea, zemuru sentitu zea bertan? Oso indartzu. Egia da, posik nagoela, ze beti antzerkian egin ditudan pertsonaiak, ez telebista, baino bai antzerkian egin dituan, ez dakitzela noan. Oso, bai, txirgitxarga, lasai, zu lasai, zu mingainai ondo eman da, hori ondo tekoata. Hori, antzerkian egin dituan personaje guztiek euki dute oso emakume potenteak izan dira, ez? Galtzalantza disko festa egiten nuenean, Mari nintzen, Sorgina, aurretik bebai eidaberekin egin nuen Marita Gaieta fabrika eta hor, emakume langileen borrokak, eta kasu honetan Maurizia, eta orduan oso posik, ze oso emakume potenteak egin behar ditut beti, oso indartsuak eta eurengandik asko ikasten du. Zean bezala, itxaso, bakoitzai dana tokatzen zaiota, indartsua zea eta notatzea, ze kemena dakasun. Bueno, eta nondik noa ibilizatea antzeslanoekin, martxan dagoia? Bai, martxan jarri genuen udazkenean, eta egia da, ez dugula bolo gehiagirik egin, baina orain adibidez azken boloa igorren egin genuen, Lasarte Aretoan, eta gainera berezia izan zen, ze familia gonbidatu genuen, Mauriziaren familia, eta bertaratu ziren, edo Fasioren iloba bebai bertaratu zen, albokari ezagun pilo bat, eta kritika politak jaso genituen. Zer moduz, behaien feedbacka nola izan zen, identifikatua sentitu zian, zer kontatzen zizuen familia? Askorik ez ziguten esan, baina badakigu gozo, ipatu zuten gozo egon zela, gustatu zitzaiela, gozoa izan zela, eta bai, nolabait, klaro, gu bebai oinarritu gara biografian, liburuan, biografian benetakoan, orduan gauza asko, esaldi asko edo elkarrizketa asko benetakoak dira. Eta liburu hori, zene jarritzun martxan, noiztik nintzen liburu hori? Hori da, aupa Maurizia liburua, eta bueno, ez da kasualitatean nik Mauriziaren bidea hartu izan, ze liburua hain zuzen ere nire binebek idatzi zuten, Mauriziaren familiak ala eskatuta, aupa Maurizia, eta bertan jasotzen da biografia pertsonala, bizitzaren biografia, eta gero biografia musikala ere, bai. Orduan nire bine badauzkat, Sabita Fredi, bat arduratu zen batekin. Bertzolaiak, ez da? Oiek ere, gauza gehiago badira, Bai, ez da, hoi da. Bertzolai bezala esautituko, baina seguru zu bezala mila saltzatan da dela. Bai. Ez da?